Oantxe bukatu dugu Gipuzkoako metaleko hitzarmenean negoziaketan bigarren bilera. Hemen txegare adegin, oantxe atera geha bileratik, eta bueno, balorazio txiki bat ingo dizuegu gauzak nola dijozten eta nola jundien gaurko egunen ebai. Lehenik eta behin, esan nahi dizuegu, ba, bueno, ez, adegik bere estrategian porrotin dola. 2011an zakarrontzia botan nahi izan zon, metaleko hitzarmenoi ez dola lortu zakarrontzia botatzea langile guztikin deun borroka eta enpresetan ditugun akordion ondorioz. Hoi dela eta gaur mai gainen adegi jarri ditu hitzarmenantzako ultraaktibitate mugagabea, jarri do baita ere beste hitzarmenen aurren aplikatzeko lehentasuna bermatzeko ba nolabaiteko borondatea, eta jarri do baita ere inaplikazio klausula ba bueno, ez adosteko prestutasuna. Hornekin esan nahi dugu, ba, bueno, markoa zein dan jakitea ondo daula, baino edukik falta diela. Edukin ingurun, ba, bueno, gauza batzuk hitz egin die, eta lanaldi ingurun, adegik muga gogorra jarri digu, eta lanaldia jesteko inungo borondateik ez daukela argi utzi digu. Berdintasunan ingurun ebai, inungo konpromezuik ez dola hartuko argi esan do, eta egia da, ba, bueno, ez, ba, soldatatan, subrogazioan eta eteten ingurun, ba, aurrea behidako proposamenak iteko borondatea adierazi dela, baina bueno, beti azpimarratuz mugak eukiko ditula, eta bueno, ez zehaztasun konkretu gabe. Oain, ba, bueno, ikusin behar urrengo bileratan eduki hauetan sakontzeko dauken gaitasun ez zer dan. Eta esan, ba, bueno, ez badenon borrokaz lortuko deula metaleko hitzarmena adostea. Badugu aukera, vamos hacia el cambio.